jarraituko dugu Gatiburen Bam Bam Txiki Txik kantuarekin eta oker espaldin banago urrengo taldekideak txuribeltzez jantzita etorriko dira, dotore dotore makillatuta eta ez dakit ba hauek bezala hankautxik datozen. Ikus ditzagun txalo bero bat. Apa kuadrilla. Jarri, mentxe, metzen, eskuma,
Bueno, gustora. Suele lengua al día, estén a toki batean. Es. Ah, es, zue ya profesionalak zarete orduan. Zenbagarrena da hau? Bigarrena? Hirugarrena, bigarrena. Ah, eskolan egon zaete. Bueno, eta orduan nata eta txokolatea zaete, ezta? Bai? Bueno, zelan, nola sentitu zarete? Amen. Jende. Etxean bezala, gustora, gustora, ez? Gainera galtxerdietan. Eroso, eroso. Baietz? Bai. Bai. Bueno, bajungo gara orain esertxera, lasai, lasai, erlasatzera? Bai. Bai, seguro? Bai. Nahi baduzue beste dantza azkar bat egingo dugu? Ez? Ba, zuek bio, bai, ez? Nata txokolate? Ez? Bueno, babagoa, zorduan erlasatzera, bai? Venga, animo. Osando, bikain egin dute hauek ere. Primerako martxa ekarri dute, eta...